Sì, davanti all'Alemania, Francia, Norvegia, ba, hor semifinal eta nolteko ba, aukera handia eduki dute, talde handia diremo, Brasil eta Argentina baita ere, azken urtetan asko egin dute gora, eta partidu asko irabazi dizkiote talde potente handi, askori, eta oso, oso horra izango da. Uste dut, sorte eduki dugula eta irabazi dugula Mundial edo Europa urrezko dominak, baina zera, Olimpiar dominian uste dut denen gainetik da hola eta hori lortzea ba oso ondi izan. Bai, oso zaila da, baina amets beti den dugu ez horrelakoekin, Barcelonak haula kompetizio guztietan eta denen gainetik hor da hola, baina burruka edo partidua gukota arte beti jokoak ere ditugu. Kirola da, ez esateko Olimpiar joko batzuk, ez? Kirol guztia errespetua denak berdina gara, kirolari guztiak leku berean jaten dugu, denak gela bera dakate, errespetu handiak domina irabazten duen edo norri, nahizta edo zein kirol izan, ba, denak txalotu eta horrela egiten da, eta nik uste dut ba, hor ikusten dela ba, kirolaren izena ba, osoki ez. Bai, ez dakigu nola izango den, egia esan, inkognita pixka da, ez. Ez dakigu nola aurkituko Tokion situazioa, baina, bueno, guk gurearekin nahiko dakago, ez, gogotxu bat, gure artian, elkarrekin egoteko eta dena aurrera eramateko.